Inauteriak, nor da nor? Tolosako Txilaba. Euskal Herri osoan famatuak dira Tolosako inauteriak. Hiri inauteri ezagunena eta biziena dugu. 18. Mendekoak dira aipamenik zaharrenak. 19. Mendiaz geroztik egun ezagutzen dugun egitura mantentzen du. Ostegun gizenez hasi eta inaute astearte bitarte luzatzen da. Egun guztiak ordea ez dira berdinak eta tolosarrek barre ugari egin izan dute larunbatez mozorrotuta bertaratu direnen kontura. Zaldunita, inaute igandea, astelehenita eta astearteta egun handiak dira Tolosan. Musika, kaleko txarangak, konpartsen desfileak eta gazte eta ez hain gazteek mozorrotuta plaza zein kale kantoietan osatzen dituzten eszenak ematen diote Tolosako inauteriari bere grazia berezia, umorea, satira eta kritikarako uneak tartekatuz. Ezagunak dira gazte kuadrilek osatzen dituzten karrozak, zein baino zein originalagoak. Txilaba da baina Tolosako inauterien ikur eta mozorro berezkoena. Ostegun gizenez, txupinazoarekin lehertzen da festa eguerdian gazte eta nerabez lepo dagoen udaletxe plazan. Tolosarrak zientoka ateratzen dira kalera, txilaba soinean, inauteriak ospatzeko irrikan. Jantziaren izenak ematen dio izana mozorroari. Gorputzaren goialdea estaltzen duen kolore biziko oihalez propio jositako tunika bat da. Gerri arterainokoa edo luzexiagoa izan daiteke, jantzi beroen gainetik janzteko modukoa, zabala eta mauka luzeduna. Lepoaldean irekidura eta Magreben tradizionala den jantziak bezala, txano puntaduna du, muturrean ponpoi batez apaindua. Jantzi estimatua da Tolosan, hainbatetan familia edota lagunarte taldea ikustarazten duena ere, txilaba oihal berarekin josten denean. Pieza berezia da txilaba. Nagusiki gazte eta nerabeek soinean badaramate ere, adin eta genero guztietakoek janzten dute. Beste inauteri askotan ez bezala, ez da trapu zahar edo beste erabilera bat emandako jantziz egina. Janzte hutsarekin inauteri giroa gorputzera itsasten da. Izenak izana ematen du. Txarangen atzetik salto eta dantza lepotik edo besotik helduta, kalean gora kalean behera ibiltzen dira, txilaba koloretsuak, inauteri zaleak adinik ez duela gogorarazten. Testua Aitzpea Leizaola. Ilustrazioak Amaia Cajer. Mediabask eta Naiz Irratia. Euroeskualdeak lagundutako proiektua.